Beraz, sozietateak irun multzo nagusitan bana genitzake. Sozietate kooperatiboak, sozietate zibilak eta sozietate merkatariak. Kooperatibetan bazkidea diru kopuru baten truke sartzen da eta egiten duen lanaren arabera kobratzen du. Kooperatiba sortzeko bost bazkide behar dira gutxienez. Sozietate zibilak, kode zibilak arautzen ditu, ez merkataritzakoak. Euren xedea ez da merkataritza eta edonola eratzen dira. Sozietate merkatariak merkataritzako legeak arautzen ditu eta pertsonalistak edo kapitalistak izan daitezke. Sozietate pertsonalistak kolektiboak edo komanditarioak izan daitezke sozietate kolektiboan bazkideen erantzukizuna mugagabea da eta solidarioa. Sozietate komanditarioan ordea, bazkide kolektiboak eta komanditarioak daude. Kolektiboen erantzukizuna mugagabea da eta komanditarioena mugatua. Sozietate kapitalistak erantzukizun mugatua du. Bazkideak soilik jarritako kapitala arriskatzen du. Kapital hori diru gisakoa da eta akziotan banatzen da. Anonimoak, mugatuak eta anonimo laboralak izan daitezke. Sozietate anonimoa formula egokia da bazkide asko dituzten enpresentzat. Sozietate mugatua elkarren artean ezagunak diren bazkide gutxiko enpresentzat egokitutako formula da sozietate anonimo laboralak langileen parte hartzea gauzatzen duen formula da. Horiek, beraz, gaur ikusi ditugun formulak. Jakin behar duzue, hori ez gain amaika formula badaudela. Gainera, formulak gure helburuetara molda daitezke. Hori bai, mugabarru juridikotik alden dugabe. Bestalde, ekonomiaren globalizazioak bultzaturik, araudi hauek guztiak aldatuz doaz egunetik egunera, zehaztasun berriak erantzten baitzaizkie. Beraz, enpresari formula juridikoa eman aurretik, aukera guztiak zehatz mehatz azter ditzazuen aholkatzen dizuet.